Kaixo, ni Araceli Olgado Navas naiz, Lasartekoa naiz, hemen jaio nintzen, eta etxeko hizkuntza beti erderaz izan da, nire etxean. Nire lehenengo harremana izan da ikastolan. Txikitan, beti euskaraz hitz egin genuen, baina nola ume pila bat ginen, gelak banatu zituzten eta niri tokatu zitzaidan erderaz gela. Eta naiz eta nire gurasoak saiatu aldatzea ezin zuten eta hor geratu nintzen. Eta gero ja hasi nintzen estraeskolar bezala puntatu nintzen euskara ikastea. Nire alabak izan diate bat beraiekin euskaraz hastea hitz egitea. Azkenean egon naiz euskaltegian urte pila bat eta hasi nintzen euskaraz hitz egiten.